Kirolari adingabeak entrenatzen dituzten pertsona guztiek funtsezko eginkizuna dute adingabeen garapen integralean. Horrezegatik, ohartu behar dira erantzukizun handia dutela aurren eta nerabeen tratu onari eta ongizateari dagokienez. Beharrezkoa da, entrenatzaileek tresna eta trebetasun egokiak edukitzea, beren kargura dagoen adingabe oro tratatzeko. Ez dugu ahaztu behar entrenatzailea ere adingabea izaten dela zenbaitetan. Kasu horretan, entrenatzailea ere jarduera protokoloaren eta 8/2021 lege organikoaren babespean egoten da. Horregatik, azpimarratu behar da kirol erakundeak argi izan behar dituela klubeko jokabide kodeak eta entrenatzaileak kontratatzeko, prestatzeko eta gainbegiratzeko betekizunak, bereziki adingabeak badira. Entrenatzaileek prestakuntza jaso behar dute erakundearen kode etikoa indartzeko, errespetuan eta ongizatean oinarrituta, uneoro ziurtatu dadin ingurunea erosoa eta segurua dela. Protokoloak ezartzen duen gizan, pertsona horrek sexu deliturik egin ez izanaren ziurtagiria eskatu eta egiaztatu behar da beti. Teknikariak dira erreferenterik zuzenena kirolarientzat. Haiek baitute harremanik estuena familiekin eta adingabeekin. Erreferentzia eredu direnez gero, errespetuz hitz egin beharko dute entrenamenduetan eta bereziki lehiaketetan. Eta errespetuzko harreman giroa sustatu beharko dute kirolarien artean. Begirunerik gabeko txantxa, iseka edo gutxiespen ororen aurrean esku hartu beharko dute. Beti ere lasaitasunez eta prestakuntza eta konponketa neurriak aplikatuz. Indarkeria mota oro prebenitzeko, egokiena litzateke entrenatzaileari prestakuntza ematea, adibidez, adingabeen autozainketari buruz, lotura estua baitu, nork bere buruari eragindako indarkeriarekin. Indarkeria hori, askotan, elikadura nahasmenduak eta jokabide suizidak daudenean agertzen da. Garrantzitsua da ez ahaztea zein den helburu nagusia. Kirolari adingabeak dibertitzea eta modu integralean garatzea. Kirol jarduera fisikoak egiten dituzten bitartean. Bestalde, berdinen arteko indarkeria prebenitzeko, entrenatzaileari prestakuntza eman beharko zaio jazarpenaren eta gatazkak konpontzearen gainean. Larriak edo errepikakorrak ez diren indarkeria egoerak hautemanez gero, taldearen barnean kudeatuko dira. Jasotako prestakuntza aplikatuz. Bestalde, kasularrietan eta errepikakorretan, adingabeak babesteko ordezkariari jakinarazi beharko zaio. Familian indarkeria dagoela susmatuz gero, saiatuko gara adingabearekin zuzeneko komunikazioa ezartzen. Familiak edo legezko tutoreak kirolariari eragindako egoera negatiboak edo abusuzkoak detektatzen saiatzeko. Kasu horietan guztietan, susmorik txikiena izanez gero, kirol erakundean adingabeak babesteko ordezkariarengana joko dugu. Gogoan izan entrenatzailea funtsezkoa dela kirol jarduera behar bezala garatu dadin. Beharrezkoa da, beraz, entrenatzaileari prestakuntza eta ezagutza egokiak ematea, esaterako, erakundearen jarduketa protokoloaren berri ematea, indarkeria egoerak behar bezala kudeatu ditzan.